eskerrik asko gonbidatu izanagatik. Hemen modernista bat, Nafarroko Unibertsitatean ikasi zuena, Opusean. Ez, baina, bueno, ados nago, historiografiarekin, historiografia modernista bada daukaguna, eta horretarako gaude ez, apurtzeko horrekin. Pues pentsa, no te creas. Yo estudié en la Universidad de Navarra, así que ya sé de lo que hablas. Bueno, nire helburua da emakumeen historiari buruz hitz egitea, baina beti ere aro konfesionalak eta estadu modernoaren sorrera horrek zer suposatu zuen emakumeentzat orokorrean eta euskal emakumeentzat orokorrean, ez? Ibiliko naiz, karo, ez daukat hemen ordenagailurik, eta beti daukatola, hola, mikroari hitz egiteko. Amaia, itxoin, gauzat, ¿podéis encender esta pantalla de enfrente? Igual podemos mirar sin andar girando. No sé si es posible. Hemen daukat nire mugikorra eta moldatuko naiz. Bai. Saiatuko naiz koordinatzen. Bai, lasai. Orduan, asko gustatu zait Enrikeren ekarpena, hain zuzen ere nire bete beharra edo nahia hori delako, historiografia tradizionalarekin, androzentrikoarekin apurtzea. Beti esate dut, historia oso gaizki kontatu izan digutela. Ez? Eta horregatik, nik aldarrikatzen dut historiografia feministaren beharra, ez? Azkenean historiografia androzentrikoa da, historia moderna ere androzentrikoa izan den bezala. Ez bakarrik gizonezkoek idatzi dutelako, baizik eta normalean idatzi dutenek, beraien perspektiba ez, gizon txuria, boteretsua, ez? Eta bazterretan, gelditu izan diren guzti horien historiak, bazterretan edo marginatu izan dituztelako. Ez bakarrik emakumeen historiak, baizik eta bazterretan gelditzen diren guzti horiek, langileak edo inor guzti horiek, elkano izan zitekeen bezala, baina baita ere disidente sexuala, pertsona razializatuak, eta nola ez emakumeak, ez? Azkenean, historiografia tradizionala kontatu diguna da, historia politikoa, ekonomikoa, erresumen gora berak, guzti hori, ez? Eta esan zaigu hori dela historia. Behin dela gutxi Twitterren irakurri nion bati esanez, beste emakume historiagile batekin eztabaidan, eta gazteleraz esanen dizuet, berak esan zion, yo soy, mis antepasados conquistaron el mundo. Vosotras, ¿qué hicisteis? ¿Dejaros preñar? Ez? Hori botatzen zion. Eta, claro, hori da historiografia androzentriko baten ondorengoa, ez? Hori da esan izan digutena. Eremu guzti horiek direlako, esan digute garrantzitsuak direla, eta emakumeok ez dugula historiarik egin. Orduan, gure helburua izan beharko litzateke, beste eremu batzuetan arreta jartzea. Nire ustez, oso ongi dago erreferenteak bilatzea, emakume erreferenteak bilatzea, ez? Erreginak, historia politikoa egin dutenak, eta bar. Baina, pausu bat gehiago eman beharko genuke, eta arreta jarri beharko genuke, esan diguten eremu garrantzitsuak izan ez diren, edo hori esan diguten eremu horietan. Hain zuzen ere, garrantzitsuak ez direla esan digute, horietan emakumeak protagonistak izan garelako, egunerokotasun horietan, ez? Ze bestela, Gerda Lernerrek esaten duen bezala, emakumeen presentzia historian aintzat esartzea edo gutxiestea, genero indarkeriako beste modu bat besterik ez delako, ez? Hori da egin beharko genukeena, eta emakume bezala ere, esan bazaigu, historiarik ez dugula egin, zaila da ere, gaur egunean ere, gure ekarpenak garrantzitsutzat hartzea, ez? Orduan horrekin ere apurtzea litzateke. Orduan, hitzaldiaren helburua litzateke ulertzea estatu modernoaren eraikuntzak eta aro konfesional horrek zer ekarri zien emakumei orokorrean eta euskal emakumei zehazki, ez? Badakizute estatu moderno hori 16. mendean eraikitzen dela eta gaur egun ezagutzen ditugun, Europan ezagutzen ditugun estatu guzti horiek 16. mendean eraikutzen direla eta transizio aro bat dela, Enrike oso ongi azaldu duen bezala, horrek ere mentalitatean eragin zuela, eta niretzat ere oso garrantzitsua da, eta batez ere interesgarria dira transizio mendeak historian, ulertzeko nola mentalitateak aldatzen diren. Orduan, Europan sortzen den korronte ideologiko berri horretan, ikusten dugu feudalismotik Europako monarken eskutik datozen aldaketa guzti horiek estatu modernoaren eraikuntzaren bidez. Orduan, oso laburbil zeintzuk diren estatu modernoaren ezaugarriak, ez? Imaginatu dut ezagutzen dituzutela, baina ez badegarri ditut.
lehenengo litzateke poterearen zentralizazioa, hau da, jauntxoek edo sakabonatuta zegoen potere guzti hori figura bakar batetan zentralizatzea. Azkenean eredugarriena litzateke Luis XIV, ez? Absolutista litzatekena, errege absolutista horren figura. Hori da bilatzen dutena. Eta nola inposatuko dute poterearen zentralizazioa? Bueno, lege bakar bat inposatuz, horrek eginen du foruen kontra egitea, adibidez, hizkuntza berdin bat inposatzea, ez? Hasiko dira, estatua hasiko da lan horretan, mugen ezarpena, askotan muga artifizialak direnak, ez? Edo herrien gainetik pasatzen diren muga, baina noiek ezarriko dira momentu honetan, eta baita ere ideal eta balio berdin batzuk partekatzea. Eta horiek ere gizartea adoktrinatzea ideal eta balio berri horietan. Orain sortuko da ejertzito bateratuaren figura hori, iraunkorra dena, diplomazia ere jaiotzen da momentu honetan edo garatzen da momentu honetan. Horrekin batera ere estatu eta sistema politiko berri honekin ere sistema ekonomiko berri bat sortuko da, kapitalismoa bezala ezagutzen duguna, gaur arte iristen dena, oinarria edo jaiotzen da momentu honetan, 16. mendetan. Eta noski ere violentzia eta justiziaren monopolioa. Hau, historiagileok modernistok badugu alde batetik abantaila bat, iturri juridikoak baditugula pilo bat, ez? Ze momentu batetan Erdi Aroan jendeak partikularren artean konpontzen baldin bazituen bere arazoak, orain 16. mendean eta 17. mendean ikusiko dugu nola estatuak monopolizatzen duen justizia kontu guzti horiek, eta orduan artxibategietan prozesu judizial pilo bat aurkitzen ditugu, ze jendea badoa justiziaren gana beraien arazoak konpontzera, ez? Orduan hori ere gertatzen da, aldaketa hori. Eta gero ditzen diogu aro konfesionala, horri buruz gero hitz eginen dizuet. Zergatik aro konfesionala? Estatua eta eliza batzen direlako helburu berdin batekin. Gizartea disiplinatzea, balio horietan edo balio kristau horiek inposatuz, ez? Horregatik aro konfesionala. Eta bestetik ere esanen genuke beste ezaugarri bat dela poterearen despertsonalizazioa edo estatuaren poterea martxan jartzen da berdin dio noren bidez edo zein pertsona egon poterean. Hau da, burokratizazioa eta instituzionalizazio prozesua martxan jartzen dela, esan nahi du honek, ez? Eta estatua gizartean gainetik kokatzen da. Jerarkizazioa handiagoa da momentu honetan, eta ez da inbeste gizartearen parte, baizik eta gainetik kokatzen da. Bueno, hau, asaltzeko behintzat zer den estatu modernoa. Zein da 16. mendeko kontestu historikoa? Alde batetik Nafarroan argi dago, ez? Denok ezagutzen dugu, eta orain badakizute 1522 amaiurgo erresistentzia hori ospatzen gabiltzala Nafarroan, eta Euskal Herrian orokorrean, 1512an Nafarroko konkista ematen da, Albearen dukearen eskutik Iruñan sartzen dela. Eta bestetik ere niretzat oso garrantzitsua da ulertzeko Europan zer gertatzen ari den, bueno, esan dugu, ez, kosmobizioa aldatzen da, bidai hoiekin, Ameriketaren konkistarekin eta bar, eta Europa mailan ere ematen den krisi ekonomikoa eta demografikoak asko eragiten du. Batez ere, pentsatu behar dugu, bueno, ematen dira hainbat arazo, ez, epidemia, hainbat arazo ere klimatiko eta bar, isurite eta bar, eta horrek eragiten du eta ekartzen du krisi demografiko bat. Ideia bat egiteko, Europako zonalde batzuk galtzen dute beraien biztanleriaren eren bat ere. Hori ez da gertatzen Europan peste beltzatik. Orduan, horrek badu kriston eragina, ze esaten ari gara aldi berean estatu moderno hori sortzen ari dela, eta estatu honek behar dituena dira subditoak, ez? Eta bestaldetik ere daukagu kapitalismoaren sorrera, hau. Orduan, krisi demografiko horrek kolokan jarri dezake bai estatu modernoaren eraikuntza hori, bai kapitalismoaren eraikuntza hori. Orduan, jaiotze tasen kontua, hau da, demografia krisialdi hori bilakatzen da estatu kontu bat. Estatuarentzat gai garrantzitsuenetariko bat izanen da jaiotze tasak igotzea. Horrek nola eragiten gaitu edo ditu emakumeen kontuetan edo emakumeen adoktrinamenduan. Imaginatu dezakezute, ez? Emanen den diskurtsoa eta adoktrinamendua 16. mende honetan zentratuko da batez ere jaiotze tasen kontu honetan. Eta emakume hori esanen zaigu gure betebehar nagusia izan behar duela amatasuna. Orduan,
Enrikek ere esan duen bezala, oso irudi txarra daukagu Erdi Aroari begiratzen diogunean, baina berez, emakume hori dagokionez, gure egoera Erdi Aroan, aro modernoarekin alderatuz, kasu askotan edo eremu askotan hobea zen. Adibidez hemen, estatu modernoak eta diskurtso aro konfesionalak eginen duena da, adoktrinamenduaren bidez, eta ideal berri baten inposaketaren bidez, esanen zaigu hori gure bete behar nagusia amatasuna dela. Orduan, kanporatuak izanen gara eremu publikoetatik. Hori lan munduan eragina izanen du zuzena, ikusiko duzuten bezala. Eta esanen zaigu gure eremu naturala izan behar duela eremu pribatua, zaintza eta etxean gelditzea. Bai? Aldi berean esaten genuen korronte ideologiko berri bat inposatzen ari dela, aro konfesionala ditzen dioguna, eta estatu moderno horrek ulertzen duena eta ulertuko du oso ongi eta berehala gainera, gizartea disiplinatu behar duela balio berri horietan, estatu berri horren balioetan. Eta horretarako disiplinatu behar dituela ez bakarrik jokabide publikoak, baina baita ere pribatuak. Eta aurkituko du oso tresna eraginkor bat. Familia, familia tradizionalaren eredua. Ulertzen duelako familia bakoitza estatu txiki bat bezala dela. Eta estatu txiki guzti horiek ongi funtzionatzen badute, estatu handiak ongi funtzionatuko duela. Horretarako, bakoitzak oso argi izan behar du zein den bere errola. Orduan, legeen bidez ikusten dugu momentu honetan 16. mendean nola pater familiari, gizonari, hainbat ahalmen eta gaitasun gehiago ematen zaizkion, bai eremu publikoan, baina baita ere pribatuan, eta aldi berean nola emakumeok ezituak izaten garen feminitatearen ideal berri batetan oinarrituta dagoena batez ere amatasunean eta kastitatean. Esanen zaigu gure errola dela etxean gelditzea haurrak zaintzen, subdito eta kristau onberriak sortzen, Eta familia hori jerarkizatuta egon behar duela, seme alabak, ama horiek zaintzen eta gizonak agintzen, Eta horretarako hainbat tresnak erabiliko du sistema berri horrek, Estatua eta erakundeek erabiliko dituzte lege berriak, gizarte orden berri baten inposaketa, Eliza berdin dio katolikoa edo protestantea moraltasun kristauaren inposaketa hori, Eta komunitatea ere, badu interes bat, komunitateak sortu den status quo berri hori mantentzea. Orduan, bizikidetzaren izenean ere zigortuko ditu errol horiekin apurtzen dituzten guztiek. Orduan, batez ere, esanen zaigu emakume hori gu naturalki arriskutsuagoak garelako gure errola mantendu behar dugula. Ze guk horren, estatuku horren onarpenaren arabera, onartzen balin badugu, sistema mantenduko da. Baina, errol horietatik ateratzen bagara, guzti hori nolabait suntsituko da. Orduan horregatik, disiplinamendua emakumeen kontra 16. mendea oso bortitza izanen da, Eta zertan datza emakumearen adoktrinamendu hori 16. mendean? Esan dizuet, eraikiko da emakumearen ideala. Eta hori, badago beste iraultza bat, horretaz hitz egin ez duguna, 15. mendean ematen dena eta 16. mendean iragina izanen duena batez ere, nola jendeak ikusten duen mundua, Eta hori da inprentaren asmakizuna. Nik uste dut, ezin dugula, iguala, agian ulertu dezakegu inprentak zer suposatu zuen, ezagutza eta balioen transmisore bezala. Nik uste dut alderatu genezakela internetearen sorrerarekin, harremanetan jarri zituen munduko eta Europa, kasu honetan Europako punta bateko eta besteko pertsonak eta balioak zabaltzeko balio izan zuen. Orduan, aro konfesional honetan, liburuak, trataduak, bai estatuarentzat eta bai elizarentzat tresna bat dira gizartea adoktrinatzeko. Eta horrela ikusten dugu nola 16. mendean sortzen diren horrelako liburuak non jasotzen diren, adibidez Espainian, monarkia hispanikoan, badaude pilo bat, la perfecta doncella, la perfecta casada, la perfecta viuda, horrelakoak. Gero ere, garaiko ere antzerkian, siglo de oro delako horretan, sortzen diren ere obretan, antzeslanetan ikusten dugu nola irudikatzen diren edo nola errepikatzen diren emakumearen ideal hauek. Batez ere zigortuz, oso tragikoki gainera, ideal horrekin apurtzen dituzten guztiak,
eta txalotuz, ideala mantentzen dituztenak. Orduan, hor bai moralistek, tratadistek, horrelako liburu pilo bat, benetan, eta nik iturri bezala asko erabili ditut, non jasotzen den ideal hori. Eta ideal hori, emakumearen ideal hau, oinarrituta egonen da batez ere amatasunean, esan bezala, eta emakumearen jokabide sexualaren kontrolean, kastitatean. Zergatik, esan bezala, naiz eta gizarte osoa disiplinatu behar dela ulertzen den, esaten da batez ere disiplinatuak emakumeak izan behar garela, gu bait gara arriskutsuak sistemarentzat. Gu garelako gaitz guztien iturriak. Diskurtso hau noski ez da berria, ez da 16. mendeko kontu bat, esanen genuke patriarkatuaren sorreratik sortzen den diskurtsoa dela, batez ere justifikatzeko emakumeen menpekotasuna, ze patriarkatua sistema bezala, noski ez da bakarrik gizartearen jerarkizazioa, baizik eta balio batzuen inposaketa, transmisioa, eta baita ere ezitzea, eta gu emakume bezala guzti horiek ere sinistea, ez? Udan adibide batzuk ekarri dizkizuet, Sokratesek esaten zuen, adibidez, emakumea gaitz guztien iturria da. Edo Pitagorasek esaten zuen. Bada ordena, argia eta gizona sortu zituen printzipio on bat, eta kaosa, iluntasuna eta emakumea sortu zituen printzipio txar bat. Hau ere, kristautasunarekin, nahiz eta esaten den, Jesusek berdintasunean sinisten zuela, edo horrekin apurtu nahi izan zuela, hori ja, eztabaidagarri izan daiteke, baina argi dago bere jarraitzaileek berehala horrekin apurtu zutela, eta hor daukago adibidez Pablok Timoteori idatzitako gutuna, eta esaten du, aldidazute pixka gerturatu, eske. Vale, ez diot usten emakumeari, horrela egin dut, vale? Ez diot usten emakumeari irakaskuntza praktikatzen, ez da gizonarekiko autoritatea lortzen ere. Isilik egon behar du, Adan lehentasunean ezia izan baitzen. Gero San Agustinek, 4 mende ondoren esanen du, emakumeak eta seme-alabek gizonen menpe egon behar dute, egotea. Hor, adierazten baita justizia arau hau. Arrazoi ahulena indartsuenari zerbitzatzea. Hori da, emakumeen menpekotasunaren argudio nagusi bat, ez? Gu ahulagoak garela, biologikoki ere sortzez ahulagoak garela, eta horregatik egon behar garela gizonen menpe. Arriskutsua garelako, ez? Emakumearen ahulezia hau arriskutsua da gizonentzat, gu ezin ditzazkegulako kontrolatu gure pasioak eta horrek bihurtzen gaitu tentagarri, ez? Adibidez, 16. mendean, asko irakurri dudan pentsalaria, Juan Luis Vivesek, esaten zuen, bai gizon eta emakumeak pasioengatik kontrolatuta gaudela, baina jaungoikoak gizonari gaitasuna eman ziola, arrazonatzeko gaitasuna eman zionez, bere pasioa kontrolatu ditzazkela. Baina emakumeak sortzez tontoagoak garenez, ezin ditzazkegu gure pasioa kontrolatu eta horregatik gara arriskutsuak eta horregatik egon behar gara beti gizon baten menpe. Juan Luis Vivesek hartzen ditu Aristotelesen liburuak eta ematen du azalpen mediku bat, biologitista bat. Patriarkatuak beti egiten duen bezala, azalpen biologitistak ematen ditu, azaltzeko zergatik sortzez ahulagoak garen edo tontoagoak garen. Juan Luis Vivesek esanen du, emakumearen sabela beroa badago, gizonaren hazia jasotzerakoan gizontxo bat sortuko dela. Baina, sabela hotz balin badago, bero faltagatik emakume bat sortuko dela. Honek zer esan nahi du, gaztelera esaten den bezala, nos falta un hervor, ez? Hau da, ez dugu bero nahikorik izan eta izan gara gizon bat izateko saiakera bat erdibidean gelditu dena. Gure burmuina ez da behar bezala garatu eta horregatik gara tontoagoak. Berak esanen du, que por defecto de calor vivo, la mujer es más imbécil por naturaleza, menor en seriedad, más caduca, miedosa, por lo que ha de ocuparse en el cuidado de pequeños negocios. Hau da, gizarte patriarkalaren diskurtsoa milaka urteetan esan zaiguna, ez? Ahulagoak garela, eta horregatik egon behar gara beti gure aitaren menpe edo senarraren menpe edo monjen kasuan konbentuan, ez? Nire azkeneko liburua alargunei buruz hitz egiten du eta hain zuzen ere alargunak emakume arriskutsuenak ziren, ez eukatelako beraien pasioak eta beraien bizitza kontrolatzen zituen gizonik beraien menpe. Baina, ikusten dugu nola literatura, ez? Horrelako fen fatal figurez beteta dago,
non emakume hauek arriskutsuak diren, ez daukatelako, ez dituztelako ez dute bere sexualitatea kontrolatzen, eta gizonezkoek bekatzen badute emakumeen erruagatik da, ez? Beren pasioak ez dituztelako kontrolatu. Horregatik, horre justifikatzen du beti egon bar garela gizon baten menpe, ez? Hori da esaten zaiguna. Eta hori egia da, gizarte eta momentu historiko ezberdinetan errepikatu den diskurtsoa dela, eta ideala horren arabera eraikitzen dela. Horregatik esaten zaigu, zuek pasionalak zarete, sortzez gaizki eginak zaudete, orduan eskainiko dizuegu ideal bat, eta hori jarraitzen baduzute, bueno, pues, dena ongi joanen da. Atenea, ez, klasikoetan, Ama Virginia, gero falangeak ere berreskuratuko duen irudi bat, adibidez. Horrelako idealak eskaintzen zaizkigu, beste asko daude, horiek eta rizkizuet. Orduan, esan bezala, berez, eta honen ondorioz, eskaini bar zaigu ideal bat. Bai? Eta horri jarraitzen badugu, orduan dena ongi joanen da. Eta ideal horren lehenengo zutabea, esan genezake dela, kastitatea, edo emakumearen jokabide sexualaren kontrola. Bai? Eta gainera, ez bakarrik emakumearen ohore pertsonala, baizik eta familiaren ohorea ere, emakume horren jokabide sexualaren arabera dago oinarrituta. Hori, 16 eta 17 mendeko antzeslanetan oso argi gelditzen da hori kontua, ez? Nola emakume baten jokabide sexual txar batek kolokan jartzen duen familia osoaren ohorea, ez? Hori hor dago. Hemen ekartzen dizuet, euskal neska ezkongabe baten irudia Nafarroko iparraldean eta Gipuzkoan, 16. mendean, eta ikusten duzuten bezala egiten zutena zen ilea tonsuratu, moztu, eta hemengo ilea luze utzi, eta kiskurtu, judutar ortodoxoek egiten duten bezala, hori zelako beraien kastitatearen eta jaingoikoarekin zuten harremanaren isla, ez? Eta gero, ezkontzen zirenean, bakizute zer gertatzen zen, burua estali behar zuten, eta gainera Euskal Herrian bazeuden horrelako tokatu bereziak, hona etortzen zirenean monarkia hispanikoko bizitadore, Elizako bizitadoreak, gainera eskandaloa handia sortzen ziren, horrelako tramankuluak buruan eramatea emakumeek, beraientzat ziren lotxagabe batzuk, eta batez ere oso beraien arrotasunaren isla zirela, esaten zuten, ez? Eta beti debekatzen zituzten. Etortzen ziren bakoitzean, debekatzen zituzten. 10 urtera itzultzen zirenean, berriro debekatzen zituzten. Horrek esaten du, esan nahi duena da, jarraitzen zutela erabiltzen, lehenengo emakumeek. Orduan, lehenengo oinarria baldin bada, edo lehenengo zutabea baldin bada, kastitatea, jokabide sexualaren kontrola eta errepresioa, diskurtsoa emakumeen jokabide sexualaren kontra izugarria izanen da, beste zutabea, noski da, amatasuna. Esanen zaigu, emakumea garela balio eta identitateen iturri. Hau, Madonna Litaren irudi hauek hartzen dizuet, esaten zen, esnearen bidez, amak transmititzen ziela seme-alabei bere balio baikor edo ezkorrak. Adibidez, orginkeria, esaten zen, esnearen bidez transmititzen zela, ez? Pentsa. Eta, bueno, historian zehar errepikatu diren diskurtsoa. Juan Luis Vives berriro ere esaten du, Vivesek esaten du, cuanto malo hombre y bellaco hay en el mundo es por culpa de vosotras, y las gracias de ello a vos se debe, porque veáis en cuánto cargos es el mundo y la obligación que os tienen vuestros hijos. Hau mantenduko da, ez? Diskurtso hau, Pilar Primo de Riverak, en el cuarto Consejo Nacional de la Sección Femenina de Falange, 1940 Madrilen, esanen du, por eso, a la vista de tantos males, no se nos oculta la responsabilidad tan tremenda que contraemos al comprometernos a formar a las mujeres, que son, en definitiva, las que van a educar a la próxima generación, porque los hijos serán como quieran las madres que sean. Doan, emakumeak ere, eta 16. mende honetan oso argi daukate, balioen transmisorak dira, eta horregatik adoktrinatuak izan behar dira, balio berri horietan, ez? Eta noski, mundu katolikoan ez dago eredu oberik edo perfektuagoarik Ama Virginia bano, ez? Baina, klaro, beran batzen dira kastitatea eta amatasuna. Orduan hau izanen da emakume hoi eskainiko zaigun benda berriro eredua, Ama Virginia. Eta hortik edo horrekin apurtzen duten guztiak berehala epaituak izanen dira, ez? Horren kontrako eredua noski eba da, ez?
Hau da, ama Virginaren aurrean puta, edo emakume onaren eta kristauaren aurrean, ema galdua, emakume txarra eta bar, eta bar. Beti dikotomia horretan jarriko gaituzte. Gero, zer gertatzen da errealitatera edo errealitatea astartzen dugunean, ez? Zer gertatzen da, 16. eta 17. mendeko emakumeen kasuak aztertzen ditugunean. Nire kasuan Nafar emakumeak aztertu ditut, eta iturriak izan dira Nafarroko Artxibo Orokorrean dauden prozesu judizialak. Ez dakit ezagutzen duzuten Nafarroko Artxibo Orokorra, baina altxor bat da, modernistontzat, ze 16. eta 17. mende bitarteetan, baditugu 150.000 prozesu juridiko, ez? Eta horietan, askotan, emakumeak dira protagonistak. Batez ere, alargunen kasuan. 1.500 kasu horietatik, 12an emakumeak dira, alargunak dira protagonista barkatu. 18an, ez? Eta hor ikusten dugu nola askotan ere noski errepikatzen dute ideal hau, batez ere salatuak izaten direnean, jokabide sexualarengatik salatuak izaten direnean, casos de amancebamiento, adulterio, horrelakoetan injurias, beraiek noski errepikatzen dute ideal hau, eta esaten dute beraiek emakume onak direla. Baina nire egia da, beste hainbat kasuetan, eta milaka auzi ditugu, esan bezala, non aurkitzen ditugun emakume hauek borrokan, beraien ondare engatik borrokan, eskubide patrimonialak direla eta, gelditzen zaizkien eremu profesional txiki horiengatik ere defentsan, beraien ohore eta izen honan defentsan, orduan nolabait ikusten dugu ideal horrekin talka egiten duen ere ereduak badaudela, ez? Alde batetik daukagu emakume apalaren ideal hori, eta bestetik, borroka egiten zuten beste emakume hauen irudia. Hemen daukazut ere Nafarroako emakumeak hizketan 16. mendean, horietako bi alargunak dira eta bestea ezkondua da. Orduan, zergatik izaera potente hau, Nafarroan ematen dena, baina ez bakarrik Nafarroan noski, baina Nafarroaren kasuan zertan datzan, edo zergatik ikusten ditugun izaera borrokalari hauek edo. Lehenengo noski, azaldu beharko dugu, Nafarroaren gerlaoste garai guzti hori. 10 urtez baino gehiago, konkista bat jasan du, gerra garaia bizi izan du, eta horrek utzi ditu alargun pilo bat Nafarroan. Nik beti esaten dut, gizonezkoak borrokara irtetzen ziren bitartean, emakumezkoak zirela etxean gelditzen zirenak borroka egiten, familia aurrera ateratzeko, lurrak aurrera ateratzeko, eta barrez. Orduan horrek nolabaiteko izaera bat, beraiek nahi edo ez, izaera indartsu bat ematen die, ez? Alarguntasunak ekartzen duena, da, lehenengo aldiz beraien bizitzan, beraien kabuz erabakiak hartzeko gaitasuna, ez? Beraiek hartu behar dituzte erabakiak, gizonezkoa ondoan ez daukatelako. Egia da ere, esaten dudala beti, alarguntasuna dela txanpon baten bi aurpegiak. Alde batetik autonomia ematen die emakumei, nolabaiteko askatasuna, baina beste aldetik ere miseria ekartzen du, ez? Eta ikusten dugu gerlaosteko ondorengo urteetan nola badauden alargun pilo bat Nafarroako kaleetatik eskale, ez? Eskatuz. Adibidez, Maria Urdin Ikerrea Etxaurin esaten du que es pobre y vive mendigando y pide por amor de Dios. Ez? Horrelako. Baina, esan dezakegu emakumeen bakardade horrek nola baiteko ere ahalmena, gaitasuna eta indarra ematen diela. Irudiak dira nire Martintxo Altzuetarenak, orain Joseba Sironekin ari da Euskal Herriko Historia Ilustratuaren liburua egiten, eta Martin Altzueta nire koinatua da, hasi que irudiak usten dizkit. Suerte hori dut. Eta zein da beste arrazoi bat ikusteko emakumeen, ez dakizen denbora daukadan oraindik, nola goaz? Bai. Aprobetxatuko eta esateko, nola deskanso ondoren daukagun zati handiago bat, Txaberre altuen hitzaldia ondorenea pasako da, orduan 11:30 arte daukagu zurekin, eta deskanso egingo dugu esan dako orduan 11:30 12:00. Bai. Orduan, beste arrazoi bat ulertzeko ere, emakume hauen autonomia edo gaitasuna da, Nafar emakumeek zeukaten gaitasuna, beraien ondarea eta senarren ondarea administratzeko zeukaten gaitasuna. Europako beste lurralde batzuetan, baina altuagoa izan zena, hori egia da.
figura bat, ez dakit ezagutuko zuten, Nafarroan oraindik mantentzen dena da usufruktuarena. Usufruktua da, emakumeek zeukaten gaitasuna, senarraren ondarea kudeatzeko alargun mantentzen ziren bitartean. Hau da, jabetza hau behin-behinekoa zen betikoa emakumeentzat. Beraiek bizi ziren bitartean, alargun mantentzen ziren bitartean, hau da, berriro eskontzen ez baziren, orduan, usufruktuaren eskubide hau zuten, senarraren ondare guzti horiek kudeatzeko. Honek, barne arazo familiar asko sortu zituen. Ze, klaro, alarguna berez, ezen benetako oinordekoa. Ez, berak egiten zuena zen, ondare horiek kudeatu. Benetako oinordekoak ziren seme-alabak, eta seme-alabak ez zeudenean, koinatuak, edo senarraren aita eta ama, ez? Orduan, alargunean ikusten zuten oztopo bat, bai? Ondare guzti horiek eskuratzeko. Orduan, badaude liskar familiar pilo bat, ama salatuz. Ze, klaro, esaten zen, alargun mantentzen den bitartean, baina alarguna izatea zen, ere alargun ona izatea. Orduan, adibidez, harreman sexuala bali mazituen, baina, usufruktua galtzen zuen. Edo ezakit, igandero mezara ez bazen joaten eta iztunegia zela eta etxean ez zela gelditzen otoi egitzen eta ez zuela ondarea ongi kudeatzen eta bar, ere usufruktua galtzen zuen. Sorginkeria salaketak ere aurkitzen ditugu, familien artean, ez? Alargunaren kontra, eta hau ere, noski, asaltzen da ere, sorginkeria izan zelako emakumeak adoktrinatzeko ere tresna bat, 16. eta 17. mendean ematen da, ez da kasualitatea 70-80 arteko kasuetan emakumeak izatea, eta horien artean asko alargunak izatea, ez? Azaldu dudanagatik, emakume bakarrak ziren, bakarrik bizi zirenak, eta nolabait arriskutsuak, eta kasu honetan gainera sosak manejatzen zituztelako. Esaten zen, testamenduetan zela alarguna babesteko sistema bat, eta asko maite zutelako, eta orduan horregatik usufruktua uzten zioten, berez, Nafarroko Foru Generaletik datorren kontu bat da, eta nik gehiago defendatzen dut usufruktua zela familiaren batasuna mantentzeko sistema bat. Gure sistema tronkal honetan, non etxeak duen garrantzia eta ez hainbeste individua, horrekin lortzen zutena zen emakumea alargunak uko egitea bigarren eskontza bati, eta horren bestez bere dotea, ordainsaria bigarren eskontza batetara eramatea, eta horrela bere emakume honen ondasunak gelditzen ziren etxe horretan, eta bera gelditzen zen etxean seme-alabak zaintzen, ez? Orduan zen batasuna eta etxearen indarra mantentzeko sistema bat. Baina egia da, modu indirektu batetan, horrek euskal emakumeei, botere bat eman ziela. Hortik askotan ere, eta horri buruz, negauzute gero galderen txandan, matriarkatuaren mitoa. Euskal matriarkatuaren mitoan, non esan zaigun beti, eske nire etxean beti nire amak agindu du edo nire amonak agintzen zuen. Bai, eremu pribatuan, noski. Eta honengatik. Baina ez, emakumei jabetza bat eman nahi zitzaielako, baizik eta sistema bat defendatu eta mantendu naizelako. Egia da horren bidez, emakumeak bidurtzen zirela, etxean, eta horrela hartzen da testamentuetan, señoras y mayoras del hogar. Eta beraiek erabakitzen zutela adibidez, norekin eskondu seme-alabak, nor izendatu oinordeko, nola kudeatu lurrak, horrek nolabaiteko boterea eman zien emakumeei. Eta bestetik, beste figura juridiko bat niretzat azaltzen duena ere emakumeen gaitasun hori ondarea kudeatzeko da ordainsaria edo dotea. Hori Europa mailan existitzen den figura juridikoa da. Por cierto, usufruktua Pirineoetan existitzen da, aurkitzen dugu ere Nafarroan, Aragoien eta Katalunian, jakin ezazutela. Orduan, bestea da dotea, ordainsaria, hori Europa mailan eta erromatarren garaitik datorren kontu bat da, hau da emakumeak eramaten zuen ondarea, edo bai materiala eskontzen zenean. Eta garrantzitsua zen emakumeentzat noski, ze alargun gelditzen baziren, dote hori berreskuratzeko eskubidea zuten, eta beraien zahartzaroan inbertitu, musearen kontra, edo bigarren eskontza batetan. Hori egiten bazuten, orduan uko egiten zioten usufruktuari, berreskuratzen zuten dotea, eta berriro eskontzen ziren. Hora adibidez, eta gainera, dotearen kasuan, usufruktua ez bezala, jabetza osoa emakumearena zen, eta behin betikoa, ez? Eta hor asaltzen da, adibidez, Maria Bardozek, Iruñan, 1550an, asaltzen du.
Tiene necesidad de cobrar su cama, joyas, vestidos y arras y lo demás para casarse y remediarse, en otra parte, en ser como es, mujer moza y de poca edad. Bai, bera alargun gelditu da gazte, eta erabakitzen du dotea berreskuratuko duela bigarren eskontza batetarako eramatea. Y berak oso argi dauka, es propio patrimonio de la demandante, con el que ella se ha de entretener y remediar. Así pues, nadie es parte para disponer de su hacienda sino ella misma. Eta hau ere, nik egin nuen ikertu nituen beste Europako legislazioak, bai, monarkia hispanikoa, Italia, Frantzia, Ingalaterra beste lurralde batzuetakoa, eta egia da, Nafarroan emakumeek daukaten gaitasuna, beraien ordainsaria, beraien dotea kudeatzeko beste lurraldeetan baino altuagoa da. Adibide batzuk jarriko dizkizuet, Frantzian badaukate bete beharra, berriro eskontzen baldin badira, emakumeak bigarren aldiz eskontzen baldin badira, gorde bar diote beraien ondasun guztia, beraien dotea, eman bar diete lehen eskontzako seme alabei. Gainera dago el edicto de las segundas nupcias, 1560 urtean, debekatzeko, alargunei debekatzeko, beraien ordainsaria bigarren eskontza batetara eramatea. Edo Italian adibidez egin behar dutena da, alargun gelditzen direnean, beraien ordainsariaren parte bat senarraren familiari eman. Hemen Nafarroan egiten dena da hori babestu. Esanen da, senarrak garantia batzuk aurkeztu behar dituela dote hori babesteko, hau da, eskondutak egon diren bitartean, gaizki kudeatzen baldin badu ordainsari hau eta galtzen baldin bada, alargun gelditzen denean emakume hori, senarraren familiak eman beharko diola bueltan, beste ondare batzuekin, dote horren balioa, ez? Eta gainera, eskubidea daukatela nafar emakumeek erabakitzeko guztiz zer egin nahi duten ordainsari horrekin. Bigarren edo hirugarren eskontza bateko seme alabei utzi, berarentzat mantendu nahi dutena egin dezakete, ez? Horrek ere nik uste dut, ezberdintasun bat ematen diela hemengo emakumei. Dena dela hori, azaldu dizuet, zein da ideala, zertan datzan, bestetik zein den hemengo errealitatea, askotan talka egiten duena ideal horren diskurtsoarekin. Orduan, orain litzateke ikustea estatuak eta aro konfesional honetan ze tresnak erabiltzen diren balioiek, emakumeak adoktrinatuak izan garen balio horietan, edo horietatik ateratzen balin bagara, gu disiplinatzeko, emakumeak disiplinatzeko. Lehenengo, erasoa oso argi izanen da, ez baimendutako jokabide sexualak kontrolatzea. Helburu nagusia izan behar balin badu amatasuna, hortik kanpo gelditzen diren jokabide sexual guztiak kontrolatuak izan behar dira. Hau, leheno Enrique hitz egin duzu hori, errenazimendu garaiaz, errenazimendu garaian gaudela, eta oso artikulo polit bat du Joan Kelly, klasiko badaia, gazteleraz da, tuvieron las mujeres renacimiento. Hori da galdera bat egiten duena, eta ondorio bat da ez genuen izan, guretzat, errenazimendu garai eta 16. mendean, eta 17. mendean, adibidez, sexualitateari dagokionez, atzera pausu bat izan zen, adibidez, Erdei Ardoarekin alderatzen badugu. Kontatu izan zaigu historia dela, historia lineal bat, eta progreso historio bat, baina gure buruari galdetu beharko genioke progresoa norentzat. Emakumeentzat, eremu honetan ezen horrela izan, ez? Arau pilo bat, lego pilo bat, bekatu hoien kontra, ez? Inposatzen dira. Nola egin behar da hau? Lehenengo zuzendu eta zigortu ideal horrekin apurtzen dituzten emagaldu guztien jokabidea, ez? Zaindu, salatu, hor erresa zen, ez? Horrelako gizarte txiki batetan, Nafarroko erresumaren kasuan 80% nekazal munduan bizi zen eta oso herri txikietan, eta hemen adibidez Domingo Ibáñezek Lerinen esaten du. Este testigo, como tal vecino, tiene noticia de cómo viven los vecinos, y ellos tienen noticia de cómo también vive este testigo. Ez dakit ez, herri txiki batetan bizi zareten edo egon zareten, nire aitaren herrian, Lizarraldean, 100 biztanle ditu. Mundu guztia daki, zein ordutan iristen den bizilaguna, nora dijoan, norekin hitz egin duen, hori kontrol mota bat da, kontrol sozial bat da, ez? Zurrumurruak, susmoak, emakume, gaizki jokatzen zuen emakume horren kontra, aholkuak,
kexak, emakume bat gizon ezkondu batekin baldin bazebilen, berehala etorriko zitzaion herriko apeza edo bere lagun bat esanez, mesedez, lehenengo ongi jokatzeko, Catalina de Ubagoren testigantza, bere lagun bati, orain kontatuko dizuet bere historia, Quiteriari esan zion, que no tuviese pendencias con el dicho domingo por ser hombre casado, que otros había mancebos y viudos que podía tener con ellos sus dadas y presas. Esan zion, aholku moduan. Ez bazuten kasurik egiten, baina irainak hasten ziren, marginazioa, eta ja, azkeneko maila batetan ja, sartzen zen estatuaren esku hartzea sartzen zen. Orduan ja, emakume hori guzti honen ondorez, salatu ondoren, zurrumurruak, aholkuak eman ondoren, ez bazuen bere baitara itzultzen, emakume honaren paper horretara itzultzen, orduan ja, estatuaren esku hartze bat ematen zen, salatzen zen ofizialki, eta prozesu bat hasten zen emakume horren kontra, Eta ekarri dizuet eredu bezala, beti jartzen dut eredua, asko gustatzen zaidalako ikusteko, zein zen gizartearen jokabidea kasu hauetan. Hau da, sexualitatearen kontrolaren kasu hauetan, Hau da, Quiteriaren kasua, Lizarrako alargun baten kasua, maitemindu zena Domingo de Rekainekin. Baina Domingo, bere lagunak esaten zion bezala, ezkonduta zegoen. Orduan, bion artean saiatu ziren emakumea, Domingoren emaztea, erailtzen. Domingo joan zen Logroñoraino erostera polbos de Solimán, dela pozoi bat. Bere emazteari eman zioten, baina ez zuten lortu erailtzen. Eta gainera Lizarra osoak ezagutzen zuen beraien arteko harremana, ze Domingo gauetan ateratzen zen bere etxeko teilatutik, teilatuz teilatu joaten zen Quiteriaren etxeraino, Baina zein izan zen bai estatuaren erreakzioa edo ondorioa eta bai ere komunitatearena, Ulertu zuten hor errudun bakarra Quiteria zela. Bera izan zela tentagarria, tentatu zuena, eta are gehiago sorgintzat hartu zuten, eta esan zuten que es una hechicera y que tiene embelesado al dicho Domingo de Recain y que le ha dado a comer sesos de asno y de la sangre de su persona que se sacó del dedo del corazón para que el dicho Domingo la quisiese más. Bueno, horretaz gain, asaltzen dituzte beste hainbat gauza, adibidez, bere hilekoaren odola hartzen zuela Quiteriak eta salda batetan ematen ziola Domingori, eta horrela, bera zegoela nolabait, maite minduta, baina batez ere hori, sorginduta, Orduan, ondorioa izan zen, Quiteria zigortzea. Domingo hori esarri zitzaion zigorra izan zen, emaztearekin itzultzea, eta ongi tratatzea. Baina, Quiteria lotxa publikoan zigortu zuten. Zigorra izan behar zuen eredugarri beste emakumeentzat. Hau da, ausartzen baldin bazarete idealarekin apurtzen, hau da gertatuko zaizuela. Lotxa publikoan zigortuak izanen zarete. Eta gainera herri eta hirietan, zeuden kale batzuk, por las calles acostumbradas, esaten da, ja jakinak zirenak, eta hortik pasiatzen zituzten. Eta adibidez, ikusi ditut kasu batzuk, non epaiketa ospatzen da Iruñan. Baina, adibidez, Quiteriaren kasua, Lizarrakoa da. Orduan da, auzitegiak zuzentzen du lehenengo sententzia, eta esaten du ez, bete dezala, zigorra bete dezala bere hirian, Lizarran. Ze nahi duguna da, bere ezagunek ikustea, zer gertatuko zaien, beraiek ere ideal horrekin apurtzen badute. Orduan, hau da sententzia tipika bat, eta egiten dutena da hori, Condenamos a la dicha Catalina González, beste emagumea da, a que sea sacada de la prisión en que está, sea traída y llevada por las calles acostumbradas de esta ciudad, con son de trompetas y voz de pregonero, que publica sus delitos. A caballo en una bestia de basto, desnuda de la cintura arriba y puesta una coroza o capirote en su cabeza, y le sean dados 100 azotes, y más le condenamos en 6 años de destierro de este reino. Oda, marginazioa zen beste lotxa publikoa lehenengo, eredugarri izateko besteentzat, eta gero kanporatua izatea. Kanporatua izateak suposatzen zuen emakume horrendako pobrezia, ez zioten eslanik ez etxerik emanen, eta normalean edo goze hiltzen ziren, edo prostituzioan amaitzen zuten, Hori zen zigorra. Estatuaren beste eraso bat emakumeen kontra izan zen, eremu publikoetatik emakumeak kanporatzea. Eredu ideala baldin bada amatasuna eta zaintza, eraso bat emanen da, lan munduaren eremu horretan, Eta hori oso agerikoa da, oso argia da, bai emagile
eta sendatzaileen kasuan, adibidez. 16. mendean, mundu akademiko horren gorakadarekin, unibertsitateen sorrerarekin, emakumeen eskuetan egondako jakintza guzti hori eta modu ahozko batez transmititutako jakintza guzti hori, emaginen kasuan eta sendatzaileen kasuan, instituzionalizatuko da, eta orduan herrietara eta hirietara iritsiko dira mediku ofizial horiek, examinatuak, titulua dutenak, ez? Eta topo egin dute emakume hauekin, eta esanen dute emakume hauek direla kompetentzia desleal. Gutxiago kobratzen dutelako, eta ez dutelako titulorik. Eta horregatik hasiko dira salatzen, ez? Eta salaketa pilo bat daude 16 eta 17. mendean sendagile eta emagileen kontra. Baita ere noski, hori ere oso ohikoa da, sorginkeriaren salaketen atzean, askotan, salatuak diren horiek, sendatzaileak eta emaginak izatea, ez? Hor garri dizuet kasu bat, hor ikusten da, Zurbaranen kuadroa, non figura guztiak emakumeak dira, eta gero hor gizon bat, 17. mendea amaieran, ez? Erditzen laguntzen ari diona, eta maindire bat jarri badu, zera egin behar duelako dena eskuz, baina ikusi gabe emakumearen parte pribatuak hori ez delako morala, ez? Orduan, horrelako kontuak agertzen dira, eta pentsa ere, sendatzaile eta emagin hauek erditzen laguntzeaz gain, askotan laguntzen dute ere haurdun ez gelditzen edo abortatzen. Eta esan dugu, estatuaren eta estatuarentzat momentu krisi demografiko honen aurrean lehentasun nagusi bat dela jaiotze tasak gora egitea. Orduan, imaginatu, ze estatuaren kontrako delitu kriminala den, emakume bati laguntzen abortatzea edo haurdun ez gelditzea. Horregatik ere emakume hauen demonizazioa eta emakume hauen kontrako ere kanpaina 16. mendean, ez? Eta hortik ere, esate dut, sorgin eiza, kontestu honetan ere ulertu behar dugula. Emakumeen kontrako adoktrinamendu baten tresna bezala, ez? Sorgin eiza. Eta azkenik, eremu publikoari dagokionez eta lan munduari dagokionez oso interesgarria da, ez dauka denborarik beste hitzaldi baterako emanen luke, oso interesgarria da emakumeekin gertatzen dena, bai artisau munduan eta gremioen munduan. Agian ezagutuko duzute, baina 16. mende honetan, gremioen estatutuetan, adibidez idatziz, jasoko dute emakumeen kontrako debekua ofizialak izateko eta gremiadun izateko. Bai, eta hor ere beste topiko bat, esan zaigu, Erdi Aroa, zein Iluna, badakigu, gremioetan presentzia, emakumeen presentzia altuagoa zela Erdi Aroan, aro modernoan baino, ez? Edo hainbat ofizio, emakumeek egiten zituztela, adibidez, Erdi Aroan Iruñeko gaztelua eraiki zenean, igeltxeroen 40% gutxi gora bera emakumeak ziren. Hori bai, ziren lan fisikoki gogorrenak eta soldata gutxien jasotzen zituztenak. Baina, erdia emakumeak ziren. Zapatariak, beste hainbat motatako artisauak badoaz galtzen eta erasoa oso agerikoa da. Eremu publiko horietatik kanporatuak izanen dira emakumeak. Eta oso polita da, hor ere berriro ere alargunen borroka, gremioen kontra, ze alargunak salbuespen bat ziren, gremioek baimentzen zituzten alargunak urtebetez beraien denda eta tailerra irekita edukitzeko, baina urte hori pasado el año de luto, esaten zen, itxi behar zuten, edo ofizial bat kontratatu, edo seme bat balin bat zeukaten ikasten ari zuena, negozioa berari pasa. Eta hor, 200 bat prozesu ditugu, 16. eta 17. mendeetan Nafarroan, non alargunak dauden borrokan, erresistentzian, gremio horien kontra, justifikatuz, beraiek direla oinordeko, negozio horren oinordeko naturalak, eta, beraien produktuen kalitatea dela bestena bezain nona, eta bar. Hori ere polita da ikusteko erresistentziak nola estatuaren, edo eremu publiko horien kanporatze horren aurrean, dauden ere erresistentziak, eta polita da, nire ustez. Eta azkenik, eta honekin bukatzen dut, esan dut, 3 eraso edo
laburbiltzearren, sexualitatearen eremuan, jokabide sexualaren eremuan, eremu publikoaren eremuan, eta bestea, litzateke, ondarearen kudeaketearen eskubide hoien kontrako erasoan, eremu horretan ere ikusten dugu, nola adoktrinamendua, balio berrien inposaketak ere baduen eragina, eta batez ere, hori ikusten dugunean, senarraren familiaren salaketak alargunen kontra, edo seme-alaben salaketak, askotan, esan dugu eta esan dizuet aurretik, bai dotea eta bai batez ere usufruktuaren kasua, eskubide hori oso lotuta dagoen eta asko lotzen den momentu honetan emakumearen jokabide sexualari. Hau da, alargun bat, esan dizuet, harreman sexualak balin bazituen, galtzen zuen usufruktua eskubide hori. Orduan, hori izanen da ere beste modu bat, beraien ondaren kudeaketen eskubideen kontra egiteko. Bueno, eta orduan onaino, bukatu dut, imaginatu pasan ari zela ere denboraz, horrekin nahi nuen labur bildu, ez dakit lortu da, baina hori, aro konfesionalak eta mentalitate berri horren inposaketak zer suposatzen duen emakume hontzat.